Gipuzkoako Aldundia ordainleku berrietan gipuzkoarrei ez kobratzeko sistema prestatzen ari da. Hain zuzen ere, hilabete luzeetako eztabaidaren ostean, lehen mailako errepideetan bidesariak jartzeko proposamena bukatzen ari da. Berria egunkariak aurreratu duenez, Aldundiaren helburua da ibilgailu arinetan ibiltzen diren gipuzkoarrek ordaindu beharrik ez izatea. Garraiolariek ordea, bai. Horretarako arkupe sistema bat erabiltzeko proposamena prestatu dute. Ibilgailuak arku horien azpitik pasatzen dira eta arkuek identifikatu egiten dituzte. Baina ez dute esirik, ibilgailuek ez dute gelditu beharrik hortaz. Foru arauak aurrera eginez gero, N1 errepidean eta ahalmen handiko gainerako errepideetan arkuak jarriko ditu Aldundiak. AP8 eta AP1 errepideak foru arau horretatik kanpo geratuko dira. Orain arte bezala jarraituko dute. Proposamena Bruselan aurkeztu dute, Europako Batzordearen oniritzia behar duelako. Lortzen badu, araua bukatuko du Aldundiak, gero gainontzeko alderdiekin adosten saiatzeko.